aipatu dailezu, ez hori eskatzen dituzten bat urtean duten, ondon dauden sugarri gabe. Ikaragarri da, aspaldiko kontu dira. Ditugu, kogazioak lanzio duten gauza hori denak saiatu nahiz liburu bat. Bai, hasi nintzenen, Matias Imazekin hasi nintzen, hemen asko bizautuko du, Bere lanak jarraipen bat izan dulako, ez da? Eta Jose Miguel Barandiara, zulako atango mendibilu hori ikaragarri da. Hor, liburu aldamenen. Eta jaso nahi izanek, atango arkeologin historioi bilduna izan duten barrunt, arkeologia eta honen kobazulo gazkik eta ditut, bere garaien entzuna Amazik Amaraik, geolokalizatu ditut, topografiak ditut eta abar, eta osatu indetu lana, eta hortaz gain gauzak ditu dien, eta jaso nahi izanek arkeologia, paisaia,